Bueno, ongi etorriek, honata hirugarren egun hontara. Bueno, pues gaur inen duguna da penka errebozatuak, pikillo salsakin eta gero pues, berde honekin zerin pues, italdire gauza unitz. Atzo, adibidez, pues, ramenian erabili ginen, ez? Berde tasun hori emateko. Iten alda pues, tortilla bat, sin más eskalziatu eta ere penkekin jan. Gaur inen duguna da pues, bertze salsa bat. Gure bizilaguna Aitorrek eman dazkigu baratxuri fresko batzuk, bere baratzetik. Eta pues, egingo dugu pikillo salsa eta baratxuri eta azelga berdearen salsa ere bai. Orduan, pues, hementxe ingredienteak ez, pikillo on batzuk, tomate pixket, barrenatzen denei botetzitela tomate pixket, bueno, denei ez, pero hauz bastantei, eta tomate pixken nire ustez ongi heldu zaiola pikillo salsai, gaina, ero, pues, barneti patzeko penkei, irina, arroltzeon batzuk, eta salsa hau hemen badugu ere atzoko salda, pues, ja dugula, pues, ere salsan bate igual honei, salsa honei botako diogu pixko bat. Así que hoixen, hasiko gara orden. Orduan lehenbizko pausua pues, patu berotzen ura. Blankeatzeko edo penken xuria. Bueno, penkako. Xuritzea edo blankeatzea zer da? Bueno, nire gutxizataten. Pues azkenean egosten delikan, pues, zopetako, adibidez, atzoko salda ez genion gatzik bota. Sola denak askatzen du, pues, behar du, bueno, vitaminak edo baduna askatzen du urera. Botatzen baldin bada gatza urai, teorian da 30 gramo litroko, bastante. Pues iten duna da alimentua gelditzea pues, bere propiedade guziekin, ez? Ez du askatzen urera, pixket beti baina ez zain bertze. Orduen guk indingo duguna hemen da egosi gatz bastantekin, ez diogu botako 30 gramo litroko, pero gero erabilializateko urrau ere ez, azkenean beti askatzen du zerbait, eta bueno, pues, gero errezeta gehiago iteko edo, pues, beti ur zikine, baina, bueno, vitaminakin zikine ez, hobe. Venga, pues hasiko gara. A ver, badugu hemen azelga, pues ya, claro, ya didakitzen temporada, eta pues nabaitzen da. Ez dagoela gaizki, pero bueno, ya, zen da pixeta, intuen hotzekin, pues, gehiago. Baina, bueno, ezken errezeta bezala ez, merezi dago. A ver, hemen batugu atzokoak, dela pixiko bat hola, pero probestuko dugu. Que sea. Vale. A ver. Bai. Gero punta honekin da zaila zerin, pero bueno. Nola bere gautxia. Ba, jendeak entzen diola ariak edo eta gire zaitokatu hain gogorrak igual ariak kentzeko. Ni ez dio kentzen eta ez da nabaitzen normalean. Vale. Hortxe. A ver, hau baino, bira hau zederra. Eta, bai. Pues baratxuri freskoa, nik egirteko orain arte nuna honiz erabiltzen, pero, joder, ederra da. Zinean pasta bate egiteko ere olion batekin, baratxuri fresko pixko bat, eta simple eta ona. Horitzen da, elegante. Osbituko dugu. Vale, eta hoi ja penketako ez dago balioko. Orduen, probestuko dugu itiko partea gure salsan dako. Eta hau, gordeko dugu, nahi badugu bertze giso batean bota edo zein kontu.
Eta hemen ere ez dugutenak balio, pues, rebozatzeko edo moztu direnak erditik eta pues, probestuko dugu bertze zerbaitean. Hala. Hemen afera da probesten alden guztie, probestea ez dela? Bai, azkenean nik egiten dut hola pixka multzoka ez, pues, barazki bat osoa dagona, eta gero pues, erabili behar duzuna rezetan, urrengoko uzten dena, eta gero sobrante guztiekin pues, asmatu zerbait ez, beti asmatzen aldela eta erabili behar dela. Bueno, a ber, hau badugu ja kasi irakiten, batuko dugu nata, eta hasiko gara bi salsa egiten. Vale. Salsa bat, pikilloena. Pues pikilloak salsa iteko, nik bueno, beti igual erabiltzen duzu, pero bai, erabiltzen dut baratxuria, eta olioa ez, salsa ligatu, ja, bueno, salsa iteko, pues ez du merezi. Tomate pixket hau, hoizen, bi kutxaradita. Igual ez da sobera, batekin nahiko, jamin dagoela. Vale. Gaina ere, pues, gaina dagoelako, bertzela, pues, baduzu salda, esnia. Nik ala egiten duta, aldatuko da pixka, baina ongi gelditzen da ere. Hola. Eta gaina hau erabiliko dugu bertze salsa iteko ere bai. Orduan, hau beratuko dugu pixket, utziko dugu hemen irakiten, eta listo. Eta bertziai, pues, ingo dugu hau egosi, hau egosteko, botako dugu salda pixko bat. Hola zen. Eta sartuko dugu hau. Korte batzuk bitia, ez da inmerezidun. Nago dugu. Pixko bat egostia, baratxuri ere bai. Dena probesten hemen. Pixkat. Vale. Eta, pues, falta den gaina botako dugu hemen. Honek izateko, pues, mantentzeko bere kolore berdia eta, pues, bueno, berdia ere ez du mantendu baxuringatik eta. Pero, pues, hoi, ez da sobera ere inbar. Ustez, irakiten 4 minutu edo badulako xuri pixket, pues, nahiko. Vale, pues, a ver, honek hartzea martxa. Hola. Vale, eta hoia dugu hortxe, puntuen. Orduan botako dugu gatza, erran dugu lehen bezala zertako. Den, zurontako ez dakit. Bastante, pues pastai bezala, pixke gehiago, pastai bezala. Hortxe. Hala. Eta tapatu. Hala, entzun du zaitela hau. Vale. Orain, a ber, ze probesten aldugun hemen. Martuko garbitu lehenbizko. Bertzea berdea garbitu dugu, hau ez? A ber.
Vale, pues batu zati batzuko labisket txusiek. Izten alda edo ez, eskentuko dugu, hemen gaudela. Gaurkoan 3. grabaketa eguna dugu, eta dagoeneko hartu naiz garbiketa garrantzia handia ematen duzula, eztala? Saiatzen naiz azkenean, ibiltzen nahi zen hor nire buruen hau eta hau, pues, azkenean atzentzen den, errexen atzentzeko benpinetako da hoi, orduan. Beti saiatzen nahi zoroitarazten nire buruei ez, de hau eta hau. Eta bueno, gehien bat, bai, beti saiatu behar da. Azkenean, etxe bakotxean badiro itura batzuk ez, pero garbiketana pues, ikasten da ni benpin gero esigo. Nola ongi garbitu ez, edo zer... Ere, hemen gaina bakarri egiten da ikusi, orduan, pues benpin ikustia saiatzen garela. Vale, hokek ez dugu ibiliko, zeba infinak eta da rollo bat. Gero hau... Bueno, hemen zerbait atrako dugu. Bai, eta hau... Nahikoa bat dugu, hau ala probesten dugu. Horren bar dugun plater bat gaur bakarrik ere. Hirokekin inen dugu eta listo. Eta hau probestuko dugu beste zerbaitetako. Orduan, nola probestu behar dugun, badugu gehiago, pues puntak etzen dugu. Nola gehitzen zaigu kuadrau. Eta gero, pues, enkajatzea, más o menos. Honekin. Honekin. Eta hau luzea, honekin. Hala, pues, barnat eta... Zer rango batzu, ez dakit, rango gara ikusten, pero... 10 minuto? Bizke gutiago? A ver. Eta potziko dugu bentxe. Eta hokek ere batugu martxan, así que... Deus, 10 minutotan, ere ustez, más o menos, dena prest. Pikilluei ere botako diogu gatza eta azukre pixkat ere pikilluei ongi heldu zaie. Así que, eta honei gatza pixko bat ere. Eta hori zen. Bueno, hasiko gara roltziak utatzen platerera. Kontu bat, salmonellosian dako. Bueno, esplikatu zataten, azkenean, pues, baldin badu eritasuna roltziak, arrastaia da pues, ez hartzia. Baina, bueno, eritasuna egoten omen da azalian. Ordun, kontu bada, benpin, hautsi behar duzulikan arroltzia, pues ez haustia, hemen patu behar baldin badugu, ez haustia hemen, zeba beti erortzen dire partikula batzuk ez, eta hor, aizago da baldin badago hartzeko. Zer ere zaila dela, baina, bueno, truko erreiz bat, saiestu alizateko edo saiatzeko, pues hau da. Orduan, hemen patu hartu arroltziak, eta utziko dugu. Vale, eta hau badugu ja martxan. Vale, pues hau ja listo dugu, ez dugu gehiago utzi bar. Bajatzen dugu sua. Eta batidora.
Nahi baduzute finago gelditzea, pues kolatu, lodixago nahi baduzute gelditzea, pues kolatuta gero egosi, edo orain egosi gehiago reduzitzeko. Nahi duzuten ani, nola gustatzen zait. Así que... Mentxe... Iskoat... Bale, hau listo dago. Tragotu gupenkak badugu hemen ondoan urot zapatua, mozteko egosketa, golpean. Ni hori, uzten dut al dente, gero azkenean presitzen da eta dena, gara ere akitzen daitetik. Listo. Eta erran bezala ura hau, pues, ikusten da dago kasi garbia. Ja, bueno, askatu duen gutxioi, pues, egosi barbaldin badugu zerbait, edo inbarzu zopa bat edo, pues, erabiltzen da ura hau ere. Salsa hau ere ingo dugu batitu ja, dugula prest, agozten den biztertian. Listo. Hementxe bertze salsa. Vale, eta bosgazin. Rebozatu egin, a ber, nola tratzen den hau. Olio pixket. Venga, oso berotzen den biztertian, hasiko gara montatzen. Espatu hartugu parejak. Zara honekin. Biokek. Eta biokek. Vale. Pues... deus ere. Gasna paratu. Hemen ja kantidadiak, pues, gustora. Hauze izatea bakarri jamon jor gusto gehien, o gasna, o... Neusen zaitola. Bat eta bat. Nahiko. Astu gaberez. Eta, hobe, pues, bordeetatik gutxien atratzen baldin bada, pues, hobe. Zela ere, uste zela japasten. Denei bat botako diogu, batzu norai lodiago, luzeago, pues batzu sabore gehiago, gutiago, magrara. Zulu haine ja. Balditu da pixket. Bueno, igual do. A ber, ez egun despegatzen. Bertze plater bat paperakin, olio soberak entzeko. Hor ikusten datzu Turki azero inoxidablezko sartainak ibiltzen duzula,
Aintzineko saioetan ikusleren batek ez bazuen ikusi, igual horretarazi zer komeni den olioa berotzea eta... Bai, erran bezala, orain modan daude edo ez dute hau direla sanuenak, ez dutela eskatzen partikularik ez deus. Eta jende hau nintzek gertzen du, pegatzen dela, oketan da pixke desberdina. Bertzea badutenak kapa, teflon edo zein kapa dutenak, ezin dire berotu deus gabe, ez? Horrek izorratzen du gehiago kapa horiek. Hau, orain rebozatzeko eta normal, ez? Baina iteko filete bat, iteko arraina gauzak zina pegatu barez, hortako teorian dire kapantidadirenteak oketan inbar dena da, berotu hauniz sartaia. Hauniz berotu sartaia eta orduen patu. Orduen normalean ez da pegatu bar. Hoi da, truko azkenean. Ez dela japasten berotzeagatik hauniz, bota olioa eta segidan zerbait ez erretzeko olioa ere ez. Pero, hoi da, eta nik orain ibiltzen du azebin osidablekoak. Zindatu erran, hau dela hobena, ze lehen zen aluminioa ez, eta gero debekatu zuten. Azkenean, mendik urte batzutaran hor daki. Pero, bueno, benpin ez dituzte kapa horiek, ez dakusten kapa horiek askatzen dula zerbait, ez? Txarra. Eta hori xa. Bueno, eskuekin hasi naiz, zikindu naiz, ala. Eskuekin. Eta roltze batekin baginu nahikoa eta sobren. Hala pixko bat hartzeko arroltziak. Esta no es fuerte. Ahí. Maten du igual txiko dela edo ez dakize, baina arroltzeak eta frijitzen eta hola kontzen du. Gero ere, horren buelta matekin armatzen aldugu, pero espero dugu ez. Vale, a ver, nola dugun hau ya, hau da finpan. Eta bida, está pegatu. Perfecto. Bai. Gero pixka bello. Gari irina ibili duzu, rebozoa egiteko. Bai. Beste irinen bat ibiltzen alko zen edo... Bai, nahi dena. Azkenean, ez dut probatu, baina eski garbantzu irinakin, edozein irinakin, egiten alda. Gluten ezin duten egian, ez dut eskusik horrekin, hemen, plater hontan benpi. Eta, listo. Sorratu zaigu hau ere pixko bat. A ver. Venga, ya dago hau atratzeko prest. Fin fan da. Angulo. Sale. Eta bueno. Bertzerik gabe. Hau, aztekin. Bertzerik gabe, mentxe. Artean, ez da nire artean. Hementxe.
bi salsekin, gateko bustitzen eta nahasten saboreak. Gustatzen zaiten bezala. Bueno, probatzen duzuen eta gustatzen zaizuen. Mi esker, eta jo.